digan, beti horrela egin hori da aurkezpena. Eta orain, txapeldunen ligako doinua entzuten ari gara. Bitartean, anagrama hori astintzen ari dira. Zelai erdian bildutako mutikoi. UEFA-ren, txapeldunen ligaren anagrama edo ikur hori. Esan bezala badirudi Larrazabalek astinduko duela baloia. Hortxe doa, orain honetan kolokatzera joan da. Normalean beti kontrakoa egin ohi du gizon honek. Pase luzea Larrazabalek, ezkerroren bila. Ezkerro baloia harrapatu egin du, pase atzerantz, ez duen inor laguntzeko Jorge Pérezek. Ezin izan duelako garaiz iritsi. Larrazabal. Javi González eta pasea. Area ertzera urbiltzen ari da Javi González, jaurtitzea erabaki du. Kanpora gutxigatik, bera bakarrean bukatu nahi izan du jokaldia. Javi González area ingurura urbildu da, bi gizon gainditu. Oso ondo ireki du Iñigo Larraintzarrentzat, honen korrikaldia erdiratu. Jorge Pérezen buruka da atezainaren eskuetara. Goitik bera egin behar zuen agian errematea. Egal hori aprobetxatuz, eta gero hondik eta hobeto erdirak eta horretan. Hasan Saz, honen jaurtik eta kanpora. Mirari du baloia, baina turkiarrak nagusitu dira. Felipe, Felipek Julen Guerrero hori emana izion. Julen Guerrero kaskenean baloia harrapatu egin du. Eta gola sartu ere bai. Hortxe duzu Julen Guerrero, bere burrukari esker. Baloia bere ganatu eta gola sartu. Norbaitek behar bat zuen, hone behar zuen. Bai, hone behar zuen. Gare bere gogoak eman dio eskenean gola. Hor baloia erresa zaukan atzelaria guruntzeko. Lokartu du, atzetik etorri Guerrero hartu eta gero bera dauken gozari gonen erakutsi du, ez bukaera hori. Hor inguruan harrapatzen dut. Jokaldi guztietan baloiak ondo hartzen baldin baditu barrura bat ezin. Hemen lo hartzen du, atzelariak urrutzerakoan, baloia kendu egiten dio, edo jaurtik eta duten dut, ba, atezaina ikusi bez, edo etzuen pentsatzen baloia eta dut. Betzki atzelaria, horrez daukalako, horren beste inboraen baloia ukitzerik, urrundu gabe, edo atezaina ezin dut. Gol dotorea, eta zorionek emateko modukoa da, Julen Guerrero baloi hori ez duelako galdutat eman. Okan Tafarali laga dio baloia, honek urrundu dezan. Baloia, Santi Ezkerro rentzat, Santi Ezkerro bigarren egin dezake. Ez du, sartu baloia, Tafarelek ondo erantzun diolako. Jorge Pérez. Jorge Pérezek Filipesku gainditu, erdirak eta Guerreroren buruka da, atezainaren eskuetara, etzen erreza. Julen Guerrerok jaurti du kornerra, Patxi Ferreiraren buruka da, kanpora. Baloia areatik atera duena, Carlos García izan da jaurtik eta orain, atezainaren eskuetara, zelairatu berria den. Hain beraiek egin dutena da, atzeko lerroa jazela jardian ipini. Area barrua baloiak, saltza hundizan marra hor. Felipe atera du baloia, areatik. Gero gaina beraiek ondo goiti aztuzun baloi egiten. Eta jakan zuhur, zukur ez dagoela. Imanol! Ez diote irtetzeko biderik utzi Imanoli. Asean ostera ez da ondo ebili. Okan, Haji, Hajiren jaurtik eta kanpora! Nik ez dakit hor baloiak zer egin duen. Hortxe da korren jaurtik eta buruz Carlos Garziak atera du. Julen Guerrero kontrara zoan. Pasea Joseba Etxeberriaren zat, bigarren eritxe daiteke. Iñigo Larraintzaren zatabaloia orain. Iñigo Larraintzar, Iñigo Larraintzarrek Julen Guerrero hori. Honek area barruan izkin egin dide bilo kalariri. Jaurtizerako ez da ondo ibili, ezkerro. Eta azkenean atezaina. Partidu eroa benetan.
Filipescu, tokiz aldatuta, erabat. Erdiraketa, buruz, atzeran. Eta hortxe izan du berdinketa Galatasaray taldeak. Hortxe izan du berdinketa, 50. minutuan. Talde turkiarra, amaitu da. Amaitu da partidua. Atletikek garaipena lortu du. Kostata izan denar. Bai, asko kostata. Azkeneko bolara honetan, azkeneko minutua bat ez ere, azkeneko ordu lortena oso tensio hondikoa izan da. Joko hondirik ez, baina bai arriskua bat ez ere aluze jokatzeztelako Galatasarikoak eta igual azkeneko bolara honetan merez izan dute zerbait gehiago ipini duten indarra batik. Hala ere, esan behar da, azken minutuetan Atletikek bigarrena egiteko aukerak ere izan dituela. Txapelduna liga bientzat amaitu da. Atletik entzat asko zobeto, Galatasaray entzat baino. Juventus zailkatu da urrengo faserako. Rosenborg, Galatasaray eta Atletik kanpoan gelditu dira. Galatasarayko jokalariak ona etorritako futbolzalei eskerrak ematen ari dira. Eta jokalariak badoaz pizkanaka, pizkanaka aldageletaran. Partido amaiera polita, emozioz beterikoa izan du norgehiagoka honek. Triste, burumakur, negarrez ere bai turkiarrak. Itxaropen handia bai zuen patiterinen taldeak urrengo fasera edo urrengo kanporaketara pasatzen.